Kaixo, bien artean bertso bat osatuko dugu. Lehenbizik, aukeratu pantailako zerrendatik bat. Nahi duzuna. Gara. Garaitza aukeratu duzu. Oso ondo, orain ondoko zerrendatik aukeratu banan bertsoa osatzeko lauoian. Traba. Traba. Plazara. Plazara. Ikara. Ikara. Algara. Alaba esan alduzu. Ez. Alaba. Zuitzako idatzen duen bertsoa, nio kanta urtzak ikantatuko interneta ez dugu dago osatzen. Plazara beste enpozarekin hartzen dut ikala bidu este berriro bat ontik alaba